indarrak! Gora San Fermin! Ekipo, gaurkoan enago bakarri. Konfinatuta baldin bagaude ere, asko miresten ditudan lau emakumerik 40 aldi honetan zer irakurri, zer ikusi eta zertara jokatu dezakegun proposatzea eta gomendioak ematea eskatu die. Bideo honen deskribapenean lau emakume hauen sare sozialak topatuko dituzue, ba interesatzen bazaizue, ba haiek jarraitzeko. Lehenengoa Uxu Errazkin Olazaran da. Kazetaria eta literaturzalea amorratua. Bere Instagram kontuan literatur gomendio oso oso interesgarriak topa ditzazkezue. Literaturaz eta oroar irakurketaz gozatzen baduzue, badakizue. Jarraizazue Uxue. Ea ba Uxue, zer gomendatzen diguzu 40 aldi honetan irakurtzea? Iruñek alaskatuta itxialdi honetarako liburu batzu gomendatu nahi dizkizuet. Asteko, Karmele Jaioren Aitaren Etxea proposatzen dizuet. Interesgarria da maskulinitatea eraiki eta transmititzeko moduez hitz egiten duelako. Eta orokorrean generoak gure bizitzan duen eraginaz hitz egiten duelako. Nire bigarren proposamena Federico García Lorcaren La Casa de Bernarda Alba da. Nik uste guztiok ezagutuko duzuela obra. 1936an publikatu zuen antzezlana, baina nik uste gaurkotasun handikoa dela. Gainera ezin dugu ahaztu Bernarda Alba izan zela etxean geratuko naiz traola erabili zuen lehena. Nire hirugarren gomendioa Polizia eleberri bat da. Genero honetan normalean gomendatzen dudan autorea Agatha Christie da. Badakit liburu asko dituela, baina nik izenburu batzuk proposatu nahi dizkizuen. Diez Negritos, El Asesinato en el Oriente Express, La Casa Torcida eta Noche Eterna. Bukatzeko Peyton Place gomendatzen dizuet. Egunotan auzokide kuskusero asko ikusi ditut. Eta horregatik gomendatzen dizuet liburu hau. Herri txiki batean dauden trapuzar guztiak kontatzen ditu. Eta nik ustea proposa dela momentu honetan irakurtzeko. Oso ondo idatzita dago eta nik uste honekin etzaretela aspertuko. Bigarrena Ainhoa Sagues Binueda, Itaroa Uarteko Nazional Mailako taldean futbolaria eta Berri Txarrak taldearen superfan amorratua. Musikarekin zerikusirik duen edo zer gustoko badu ere, zer ekarriko digu gaurkoan? Kusi! Kaixo, nire izena Ainhoa da, eta bideo honetan Lapurgari buruzko fikziozko pelikuletaz hitz egingo dizuet. Lapurga, Estatu Batuetako gobernuak sortu duen bide bat da, hango biztanleek haien violentzia guztia aska dezaten. Gobernuak dio, 12 urtetan zehar biztanleek edozein gauza egiteko baimena baldin badute, geratzen den urtean zehar ez dutela violentzia hori erabiliko. Egongo direlako itxoiten, pues, urteko 12 ordu horietara. Nahiko interesgarria da, ze ikusten da nola klase sozial ezberdinek nola bizitzen duten purgau eta kontatzen dira historio ezberdinak. Badira, lau pelikula deitzen direnak La Noche las Bestias, ez dira, ez dakit jartzen badin baduzu Googleen agertzen dira, baina badira lau. Eta gero gainera badago sail bat ere honi buruzkoa eta baitu bidenboraldi nahiko interesgarriak. Beraz, gomendatzen dizuet, nahiko entretenigarriak direlako eta, bueno, kritika soziala ere badagoelako. Beraz, hori da nire gomendia. Mil esker, eta animo guztioi momentu zai hauetan. Agur! Urrengoa Euskal Sortzaile Digitalen artean agian ezagunenetarikoa da. Ane! Atxutegi! Bere bian haiekin batera etxe txiki bihotzandik kanala martxan jarri zuen. Eta geroztik, youtuber eskoletan eta bestain bet proiektutan parte hartu du. Ikusi, zelako energia duen emakume honek. Hau badan hori, Ane Atxutegira, eta YouTuben ikusteko bi proposamen aurkeztuko deutxuedaz. Lehenengo proposamena, Enrique Alexen kanala da. Kanal honek aukera moten dau etxe koordenagailutik edo mugikorretik munduan zehar bidaiatzeko. Eta orain, bueno, nik bintzat, etxetik urtetako beharri izana dodala, asko eskertzen dotez bere bideoak, eta seguro nau, zuk ere bai, eskertuko dozula. Bai, bidaien inguruko kanal asko dauz, baina honen modugorik ez dau, benetan. Bere bideoetan asko lantzen dau, grabaketa prozesua, editatxe prozesua, argia, musika, irudiak, bere bideoak ikustea, benetan, pelikula bat ikustea modukoa dela, benetan. Oso gomendagarria. Eta bigarren proposamena, Hannah Harten My Harto kanala da. Barre batzuk, botagule bat duzu ez, eta umore absurduaren jarraitzaile sutsuak basari,
asko disfrutatuko duzu bere kanalarekin. Danetarik egiten dau, askotariko bideoak igoten dauz, baina beti ardatza umorea izan da. Gainera, azken aldian LGBTQ+ gaiak lantzen hasi da, eta astero edo komunitateko kidei elkarrizketa oso interesgarriak egiten dutxiez. Ingeles ez egiten dauz bere bideoak, baina bueno, azpitituluak eskuragarri dauz, eta gainera, oin aprobetxo zenki, zuen ingles maila hobetzeko. Honek izan dire nire bi proposamenak. Denbora dozuenean, badakitela eukingo dozuela, kuskusatu YouTuben, aukera bat emon, bazen ikustot asko, gustatuko jatxu esala. Esike, unzo handi bat, agur! Gomendatu nahi dizuedan azkeneko pertsonak nire denbora libreak alaitu eta bideo jokoen mundura sarrarazin nau. Bera, negu da, negukai bezala topatu dezakezu esare sozialetan, eta beno, derak ez badio ere, nik badakit aiuguokira jolasteek asko gozatzen duela. Eta pizza piñarik gabe gustoko duela. Gaur dator labur eta azkar zuei bi bideo joko gomendatzea. Lehenengo bideo jokoa, kakaiteko ideala. Ek behintzat egunian bi aldiz kakaiten dut. Kakaitea juten naizenean gustatzen dit zegozekin kakaitea. Ez jun kakain ipurdia garbituta altxata jun. Kakaiten duten bitartian hor entretenimendu pixkat behar dut. Braul Stars. Zaten zazte, mobileko aplikazioak deskargatzeko toki horta, eta hor txibertan eukiko zute. Gainia da, doainik eta mobilantzat. Eskusaik ez jarri nahi, eh? Doainik eta mobilantzat. Kakaite zuten bitartian. Akuso guruka, dako izin jututik pasteagatik. Bigarren jokua. Joku hau ordenagailuan zat da. Epic Storean aurkitu dezakezute, eta deitzen da, Totally Reliable Delivery Service. Imaginatu zehaztela pakete banatzaile oso torpeak. Joku hau kristona da lagunekin jolasteko. Eta badaki norbaitek jokua bilatzen baldin badu esango diazutela. Ai, nebu, ino, eske joku hau ordain duen berda. Joku honik 10 € kostatzen ditu. Arpidetu oaintxe bertan Arkakusoren YouTubeko kanalea. Hemen bertan eta jetxi iruzkineta eta jarri. Nebu, sexy. Eta zuen guztion artean bi Totally Reliable Delivery Service zozketatuko ditugu. Jolastea! Bueno, eta beste gabenik, hemen usten zaituzten. Aio! Zozketika bat daukagula, ekipo! Lehenengoa kanalean, eta guztia neuri esker. Arpidetu zaitezte kanalera, klik, eta kanpaitxoari ere eman, horrela, bideoak igotzen ditu danean, enteratuko zarete, eta segituan komentario bat utzi, hola, haundian, nebu sexy. Eta gero, azpian, enter, nebu aiuguokira jolastu. Bideo honekin asko miresten ditudan pertsonei gomendioak eskatuz eta eurei ahotsa emateaz gain, azkenean bideo honetako gomendioak izaten bihurtu dira, nire gomendioak zuentzako. Oso pertsona interesgarriak dira. Gaurkoan lau hauek ekarri dizkitut. Baina bideoa gustoko baldin baduzue, komentarioetan jarri eta horrelako beste bideoren bat egin dezakegu. Zer iruditzen? Bukatu baino lehen eskerrak eman nahiko nieke bideo honetan parte hartu duten lau emakume marabilloso hauei. Nire gonbidapena onartzeagatik eta batzuei bestei baino gehiago kamera aurrean jartzea kostatu bazaie ere, hori asko baloratzen dut. Beno, ekipo, gustatu zaizue gaurko bideoa? Hala izan bada, like, fuerte bat eman, super like bat, eta gogoratu, neuri esker, zozketika bat daukagula kanalean arpidetzagatik eta beko komentarioetan. Hola, haundian, nebu, sexy, enter. Osa, espazio. Neu, aiuguokira jolastu jartzen duzuen guztien artean, bi Total Royal Delivery Service zozketatuko ditugula Neuk eta Arkakusok. Beraz, zeren zein zaudete. Benga, ekipo, sare sozialetan ikusiko dugu elkar, edo bestela, urrengo bideoan, agur!